Elizbarrutiko anai arreba maiteok, egu berri hauetan, Belenen jaiotako Kristoren argiak etxe eta bihotz bakoitza argiztatzea nahi nuke. Poz eta itxaropen aldi honek gogora diezagula, jainkoak gutako bakoitzarekiko duen maitasun itzela. Jesus gure mundua euskor eta behartzura dator, bakea eta kontsolamendua ekartzeko. Hainbeste erronka eta zailtasunen garai honetan, bera da gure indarra eta gure itxaropena, inoiz itzaltzen ez den argia. Bihotzeko ateak zabaltzera gonbidatzen zaituztet, bere maitasuna behartzuenekin partekatzera eta elkarrekin, elkarte batuago eta zenideago bat eraikitzera. Aurre egin den jainkoak erakuts diezagula inguruan ditugunei, samurtasunez begiratzen eta gure inguruetara bakea helarazten. Egu berri alai eta santua opa dizuet guztioi, baita jubileu urte berria ere, esker honez eta bedeinkapenez betea. Maria Arantzazuko gure ama lagun izan dezagula, semearenganako bidean. Egu herrion eta urte berrion guztioi.